arte on denoi, gaur albondigak ingo ditugu. Baino ikutxu oso berezi batekin. Ezin da horrela ze. Bai, ikutu berezia. Ez, parreura holan zatik indudan. A ber. Viteli deitzen, Brasilen deitzen zioten, Orreina do Aragibola. Bueno, albondiga modu guztietan inditu, arraian, barazkien, pila bat, eta gustatzen zaizkio, eta esan nuen, bueno, bere ordezkoak, ezin zuen utzik egin. Presioa dauket gainean horren. Bueno, ez da gutxiago. Kasu honetan nik ikutxu berezi bat emango diot. Patrick, noiz baita egin du txokolatearekin? Hala. Legunean tipo bat, etorri zitzaidan, patata tortilla txokolatearekin da zuk gaur zatoz esaten. Ikutxu oso berezi bat izango da, saltza. Saltzak eramango du txokolatea. Saltzak eramango du txokolatea. Bueno, ez da erokeri bat. Ez da erokeria. Eizan eta asko erabiltzen da, saltzan. Hori pixka bat, modu hartuta, gaurko saltza, oso ondo. Txokolatearekin egingo dugu. Bueno, nik klasiko handi batera jungo naiz, da ingo izut olako pintxo antzeko batero, eta izango da, bakaio eta piper berdeak. Erreza. Txokolate gabe. Bai, gabe, utziko beste egun batera golako esperimentu arraroak. Iruditzen bolen bat zaizu, horrela hasi egiten dugu. Lehen da bizi olioa berotu eta barazkiak erregosiko ditugu. Ondoren tomate kontzentratua nahastu eta likidoak nahasiko dizkiogu. Lehen da bizi ardoa eta ondoren oilasko saltza. Dena birrindu eta saltza dugunean txokolatea gehituko diogu. Bestalde, haragi bolak egiteko lehen da bizi haragi xeatua, ogia esnean bustitan astuko diogu. Baratxuri hautsa pixka bat eta arrautza batekin. Behin bolak egin ondoren, irinetik pasa eta frijitu egingo ditugu. Behin frigituta, saltsan nahastuko ditugu. Bueno, errezetarekin nahasteko ni lehen da bizi barazkiekin hasiko naiz. Oso ondo. Ja, porruak eta tipulinak garbik ditut. Eta ondoren egingo detena da zenarioarekin azala kendu eta txikitu. Bitartean hemen sua berotzen jarriko dut, olio apurtxo batekin. Oso ondo, hori oso bizkaitarra apurtxo bat. Zuk apurra esatez o pixka batekin? Pixka eta apurra, ni egia esan olioa deixente erabiltzen dut, Bai, eta kofinatzerako garaian. Erabili behar dugu, zagaina goi mailako olioa dauzkagu gure herri honetan, da horiek erabili behar dugu. Eta gaurko errezeta, bada olako errezeta bat, holan, aprotxamendukoa ero esaten dana, zegatik eta, erabiliko dugulako ogi lehorra, ero bezperako ogia, eguneko ogia erabili duguna, baina normalean, ohikoa izaten da, haragi boletan beti esnetan biguntzea, ogi hori, samurtasuna emateko, eta horrela, bigarren aukera bat eman, etxean, atzotik hor geratu zaigun, ogi horri, ez? Eta nik gaur ekarri dizkizuet, aukera ezberdinak egiteko ogi zaharrarekin. Lehenengoa gozaltzeketik hasita. Gure etxean esne sopak esaten ziren. Guk hori esne sopak izaten ziren beti kafesnian, beti ikezan, eta ogi lehorra hartu, bertara borta, azukreak koierakada bat, eta hori gozaltzeko, zoragarria. Nik gaur egun oraindik esnetan ogia bustita, pila bat aldiz gozaltzen du, baina hori sopatan, hartu eta masatxo bat egin behar da, apurtzea gehiegi zitzaidan gustatzen, atzozuk esaten zenuena, azukrea egiten diozuna mamiari botatzen juten zerala, bani, ogia juten naiz, botatzen dizkio pare bat, guzti, eta ez dira apurtu, baina pusketako lan nabaritu hori, Madalenakin beha egiten dut. Madalena botatzen dizkiot, ikusten dudalean zurgatu duela kafesnia, hartu dut, ronkoiarak barrura. Hor, aukera bat. Nik egia esan, ogia beti erabiltzen dut, jateko, bazkarietan edo afaltzeko edo ezin du falta. Ogi gabe ez? Ogi gabe ezin dut, eta kanpora joaten nahi zenen igual, oporretan edo, toki askotan, ez da ogiarekin bazkaltzen edo afaltzen, eta nik saltza bustitzea, ze garrantzitsua dan. Atzerrian gozaltzeko bai, kriston ogi honak, ekologikoak eta honak, eta bazkaltzea zoaz da faltze eta parkatu, lehen hotelean galdetzen dizu. Goizeko ogia hor, holan behiratzen dizute eta ogia nahi zuta. Bai, kobratu ingo dizu. Kobratu nahi beste hemen, baina karri ogia. Bai. Bagara, ni behintzat oin erakusten nahi nahi zemeai hartu eta ogiarekin nola bultzain lagungarri moduan erabiltzea. Eta, zer esanik ez, arrautza frijitua jateko garaian, ogiarekin bakarrik, txop, zikinu eta hori.
Ogia, beste aukera, nik aurrengo duan, pintxo baterako ere erabili. Ogi lehorra hartzen duzu, xerratan moztu, eta, labean sartzen baduzu, ero oliotan frigitzen baduzu ogi hori, zoragarri geratzen da, eta hola, amaiketarako moduan ero balio digu. Gero, beste bat, lehortu eta gari batean itezen, okinak eta itezuten, ogi zarra zuten, hartu, eta ero birrindu iten zuten, eta ogi birrindu izaten duzu. Torradak egiteko... Ero torradak egiteko, betxo postretarako ero, ogi torradak egiteko. Eta Euskal Herrian betidanik erabili izan dena da loditzeko saltzak eta sopakoak. Sopako ogia azkenean zezan, ogi bat horretako egiten zena, baina ogi lehorrarekin ere egiten da. Hemen inditugu saltza, bizkaitar saltza, txipiroien saltza, ez dakit, edo zeinei bota aragi saltza bati baita, irinek ero espadu erabili nahi, ogi lehorra baldin bakagu, hartu, bota, eta horrek azkenean gero gorputza emango dio. Baita ere, garagardoak egiteko ere erabiltzen da. Hombre, noski. Legami moduan hartzitzeko ogia erabiltzen da, lehen antzina ere, holan erabiltzen zen, da gaur egun, holako garagardo artisau batzuetan oraindik jarraitzen dute ogia erabiltzen. Orduan, beti ez da, aldala, bota, bez bota, ez. Eta ogiataz hitz egiten ari gara, Ez gaude hitz egiten 30 zentimotan saltzen dituzten barra horietaz, gero, arratzaldean, soka saltuan jolastu alduzu, elastiko geratzen dira, eta hurrengo egunean, ez dago zer egineko. Palan ibiltzeko ere, ez? Hurrengo egunean. Horrek ez dute zertako ogia. Ogia eta hitz egiten ari gara, gaur egun, gozogile bikaina dauzkagu gure inguruan, baina okinak ere bai, zorionez, ama horeak eta erabiltzen ari dira, holako hartzidura luzeak egun batetik bestera luzatzen dituztenak, eta okinaren munduan ere, hor ere atzera pausu batzuk eman dira eta lehengo ogiak berreskuratzen hasi gara eta kalitatean. Eta hortan, jende piloa, nire arreba, dago, glutenak ez diola ondo egiten, baina ogi honak erabiltzen baitu, hau da, ekologikoan da. Ondo etzituta egon direnak eta denbora askoz egon direnak, hori? Ez aiola, bestela lehen beti zabela puztuta eta izaten zuen dolakoetan, eta ogia honakin ez zaio gertatzen. Orduan, ia, ze osagai gutxirekin, gatza, ura eta irinarekin, ogi on bat egin dezaken. Gauza oso gutxirekin eta osagai oso gutxirekin, netazko produktua. Eta ze diferentzia dagoen ogi batetik bestera, eta ogi on bat bada, 2 egun iraut, nik ogi hona erosten dut, eta 2 egun iraut dizkin nire ogi horrek. 2 egun iraut dizkin, eta jendea zara, 3 euro, 4 euro ordainduko zu. Baina 3 egunetarako ogia da, ez? Edo, nik egiten dutena da, ogi oso on bat erosten dutenen, edo, kilo bateko ogia adibidez. Hori zatitu, xafla edo rebanada batzuk atira, eta hori izozkailuan sartu. Eta ero beharra da, hori da, horrengo goizean, gozaltzeko edo horrela, atera hortiken eta erabiltzeko prest. Baina hona daukate horiek, ogiak izoztuta taraten baiuzu zerratan, izaten baduzu gailu hori, txigortzeko izaten dira plak. Lehengoan desizoztu egiten dira, eta bigarrenean txigortu egiten dira. Bi aldiz igota jetxi, ez duzu utzi behar ordu batzuk desizozten. Hori erabili alda, eta fenomen. Eta gero beti ezautu duguna, baserrian erokuk ezautu, ni zemat aldiz, okinan joan, eta saku bat preste okite zuten, eta peian dako. Ogi lehorra hartzen zen duen, eta ardientzako, saldiendako ero, ogia eramatek dune, laguna zen, okina egia zen, da horako saku bat eukite zuen, eta jatetxetan, eta jatetxeek askoita, moztuta gaine izaten dutena, jatetxetako ogi hori, zuek lasai, jatetxe asko gaina ez diotela batzuk erabiliko dute pixka bat, baina asko ez da erabiltzen. Orduan, baserritarrak eta beti izango dituzue gustora zuen ogia hartzeko. Orduan, hemendik dei bat jatetxetako sukaldari. Hor, nik ja hemen barazki guztiak txikitu ditut, bai tipulina, bai porrua eta bai azena hori bat, eta orain pasako naiz ja aragia egitera, bale? Orduan, aragi bolak egingo ditut, horretarako hemen aragi xeatua daukagu, beste alde hemen daukagu ogia eta esnea. Eta hemen ingo detena da, ogia esnetan sartu, atzoko ogia kasu honetan, ja nahiko lehorra dago, nik ikusten dut eta nabari dut ja gorra dagoela, eta hemen dikan esne osoa kendu. Hau amonaren trukotxoa izaten da. Amonak beti esaten zidan, Aragi bolak egiten dituzuenean,
sartu ogia esne pixka batean, eta horrekin egin bolak. Ematen dion kremosidade, jugosidadea, gauza gutxik. Nik arrautza bai erabiltzen dut, baina bakizu hor, ni harakin lagun badukat, harakina da, eta gaur egun harakina bakizu nolakoa diren. Bai. Saltzen dute gehiago prestatuta gordine baino. Dauka, Ja, dana prestatuta. harategiaren 3 laurden janari prestatua, kroketak, sanjakuak, milanesak, gero piperbetek, legatza arrautz estatuta, danetik, min gaina saltzen da hori, eta baita haragi bolak saltzen ditu. Eta berai, ez zaiola gustatzen arrautza botatzea, berak esaten du, nik botatzen da, guri eskolan gutxi ziguten, arrautzak egiten duela bildu egiten duela, ez? Orduan, berak esaten du, ogiarekin da esniarekin da holan, apurtu estieiten eta lehortu egiten duela. Arrautza, berak dauka teoria, arrautzak lehortu egiten duela haragi bola. Nik, berak asko daki, Bai. berak asko daki, baina badakizu adimatetik aurrera 1000 mania dauzkagula, eta horiek gure bakoitzak bere mania ditu, eta esango du, guk esango zu nahi duzuna, baina nik jarraitzen dut gaur egun arrautza botatzen, eta naiz esperto bat olan esateko moduan haragi bola bat jan, eta beste bat jan, eta esan honek arrautza daukat, honek ez daukat. Oso zaila aurkitzea hori, Hombre, izan behar zara persona bat, egunero haragi bola jaten dituena, baina bestela. Ja, nahi haragi dendatatik eta horrela, harritzen ditena da, geroz eta esan dezun bezala, produktu ja bukatu gehiago daude. Eta ez bakarrik haragiarenak, baizik eta arraia eta horrela ere, badago. Txipiroiak tintan, pila baten kroketak, banatatikan. Denekin, azkenean bitu, ni gaur egun juten za arrandegira, eta antxoa sasoia danean, antxoak hartu, eta ja jendiai antxoak garbituta. Gaur egun oso normala da hartu, eta arrandegira junda, jarriazu kilo erdi antxoa. Eta nola nahi duzu garbituta, hori duela urte batzu zen, pentsa ezin hartu, etxera juten zinean, eta buruarekin, kendu burua, ratipa kendu, eta listo. Gaur egun, alde batetik ona da, arrandegietan hori iten dizutelako, zuri lan hori kentzen dizutelako, baina beste batetik, atzian kolan egotea tokatzen zaio nahi, badaki zure aurrekoak antxoak eskatu baitu, 2 kilo, pentsa 2 kilo zenbat antxoa dauden hor, 2 kilo eskatu baitu, garbiak, deitu etxera eta lastana apurro berandu xo iritsiko naiz. Orduan, baina hori, gero eta gehiago ari dira, errasten jendeak etxean ja, zer nahi duzan, gutxiko sinatzen du, oso gutxiko sinatzen du, eta, nire pixka penea ematen dit, eta nik ez dut esango, nik ez ditu dela erosi olako gauzak, hartuta Honda San Jacoboak erosi harategian, da ez pentsaku sukaldario dana etxian iten dugula, baita, noizean behin, nik olakoak erosten ditut. Baina pena ematen dit, azkenean eguztia, nola galtzen ari da, Euskal Herria gu hor gabiltzala mundu mailan saltzen, gastronomiarekin zerikusia eta ez da izer, tamales pixka bat hori galtzen ari gara, baina, zengo dugu. Kulturalki galtzen eta batez gazteak, ezta? Geroz eta denbora aletik ere, denbora gutxiago daukagu, eta hori eskusa hartu, eta egia da, geroz eta gutxiago egiten ari garela gazteok, baina, hori da, nik ez, nik nahiko kozinatzen den, nahiko egiten dut, baina gazteak geroz eta gutxiago kozinatzen ari gara. Eta hori egi bat da, eta ni ez naiz hortxe sartzen, nahi gustatzen zaitelako, nik disfrutatzen dut, baina normalen, iruditzen zaitala igual, beldurra daukatelako, zerbait ez bali badezu inoiz egin, pixkat hasieran beldur bezala hartzen diozu eta animatu inbarra dago jendia, ezta? Baina hor bestaldean daudena adin badaukatela askok. Ze ustezu, aurreneko aldian hartu eta esan dutela, ze babarrunak atea zaizkian, ez? Normala da moduan, batzuk erreko zaizkizu, beste batzuk urtzu egiatarako zaizkizu, beste batzuk, eta, esperientziak ematen dizu, ez? Nik hemen askotan aipatzen dut, ez? Deitzen digunean gure, nik horatzen nire izeba deitzen nion, da roskillak egiteko, baina roskillana da errezeta bat, zeinek. Egia da, gero, batzuk egiten dituzunean, ikasten duzu, irina, bota behar dizuna, eskatzen dizuna. Eta zen da eskatzen dizuna, pila bat indituzunean, badakizu ze puntu hartu behar du. Baina, inbar dituzuna da, pila bat. Eta batzuetan, hanka sartu behar da, eta horrela ikasten da, ez? Ibiltzen be, txikitan zenbat aldiz erori eta ikasi genuen ibiltzen. Honekin berdina, sukaldian, noizean behin,
tamalez, saiatu zaitezte, esperimentuak ez egiten bisiguarekin, txuletarekin, eta boilurrarekin, horako gauzakein, esperimentuak egin, gauza merkeekin, hau da, tilistak, makarroiak, eta horrelako gauzekin. Horrelako Tolosako babarrunak eta, horiek, trukoa puntu hartu diozutenean, eltzekari, ordurako utzi. Eta gurasorekin edo bizi balin badira ere, lagundu, ezta? Lagundu, esku bat bota, eta denak ikasten dugula. Gero, kozinatzen hasten zarenean eta ikusten dezunean, gauzak ondo ateratzen direla, goxoak ateratzen direla, oraindik eta gehiago animatzen zara, eta gaina, eguneroko zerbait da, eguneroko behar bat da, beraz. Hemendikan, danai animatzen dizuet kozinatzea. Bida, oantxe botako diotena gainetikan izango da, tomate kontzentratua, honek ematen dio, kriston zaporea ematen dio, gure saltxak zapore intentxo izango du, ze barazkiak nahiko erregosi ditut, tomate kontzentratua izango du, ondoren ardoa ere izango du, beraz, zapore berezia, bale? Eta, ahaztu gabe, txokolatea gehitu berri da, eta lehen Armintzak esan duena. Ez da olako erokeri bat, hemen olan haragiekin normalean, nik arraiarekin ez dut ezautzen, baina haragiekin eta haragi fuertea, normalean eizara joango ginateke, txokolatea beti erabiltzen da. Nik bota izan diote bustanai, izatzai, behian eta izan dudanean, txalmasaiei ere bota izan diet, orduan, ez da bota behar gozo geratzeko, ez da ikutu bat. Eta gozo ikutua, azkenean hori da bilatzen duguna, kipula eta zenario eta erabiltzen dugunean. Ez da lan esateko, gozoa ongo dira. Ez dira ongo gozoak. Izango da ikutua bakarrik. Hemen txeia, ardoa, barrura. Ondo? Vale? Honek ere egiten duna da, zerbait itxatxita gelitze bali mazaigu edo, altxatu egiten du, eta hor dagoen zapore guztia, atera egiten du. Oso ondo. Eta gero salda izango zan botatzea, ez? Oso ondo, bai. Pilo lehen, hemen aipatu nizuen honek egunetan, aprotxatu behar nuena, dudak neuskana gozo gintzan inguruan ero, zuri galdetzeko, eta hemen bere garaian gogoratzen naiz txorienen hitz egin genuena, zuek zaudeten proiektu batean inguruan sartuta, ez? Txokolatea ikusten dut hemen, eta nola, Bean to Bar, Mr. Bean to Bar, hori, eta itzein genuen horren inguruan, baina, ze hobeto, mundu hortan sartuta dago norbaitik galdetzea baina, eta ondo azaltzea guri, zer dan hori, ez? Azkenean da, txokolatea egiten hasieratik, osea, zuaitzetik jaso gabe, baina beste da nahi, zuek egiten duzu, ez? Da termino ingelesa, eta bintu barrek esan nahi duna da, hori, bin da azia, eta bar da tableta. Orduan da, azitikan tableta gaino prozesu guztia egitea. Orduan, hasten zara, lehenengo azia hartu behar duzu, txigortu egin behar da, gero azal moduko badauke, azal oso fin bat, eta hori kendu egiten zaio. Ondoren, dena txikitu egiten da, eta horrekin lartzen dana da, kakao pasta bat. Orduan, kakao pasta hori izango ditzake txokolate 100%. Horri azukrea gehituta, hori da txokolate beltza. Orduan, bintu barrak egiten dutena da jatorrizko txokolateak. Zer, gaur egunzuk galdetzen diozu norbaiti eta zuri ze txokolate gustatzen zaizu. Eta bete esaten duzu, nahi 170, o 180, baina hori bete esaten dut. Zuk ardoan gatik galdetzen bali madiozu, ze esaten dizu? Ardo beltza eta listo? Ez. Esaten dizu, nahi gustatzen zait, nungo ardoa edo ardo beltza. Ze gu egia ikusten, errespetatzen balin bada prozesu guztia, nabari dira, nabarmena dira, zapore osoa txokolatean. Orduan, herrialde bateko txokolatea hau da, Madagaskarren egiten den txokolate bat, 170 jarri dezagun. Edo Venezuelan egiten den 170 bat, prozedura berdina erabilita, zaporea da oso ezberdina. Niz eta txokolate berdina izan. Zergatik? Ze klima aldetikan ezberdina dira bitokietan, lurrak ezberdina dira bitokietan, eta orduan txokolatea egiteberako garaian eta dastatzerako garaian batez ere, nabari da ezberdintasun hori. Orduan, gaur egun gertatzen zena zen, industriak zeukan monopolio handi bat, eta beraiek ez ziren kalitatean zentratzen, baizik eta kantidadean, ezta? Orduan, beraiek itezutena zen, dana jaso, dana hartu, nahaztu itxezituzten toki batekoa bestekoak eta berdin da. Berdintzun, eta egitezutena zen, txigortzerako garaian oso temperatura altuan txigortu. Orduan, horrekin lortzen dezuna da,
beti zapore berdina izatea, mikatz hori lortzea eta listo. Orduan, Gero azukria botako zioten barra eta... Hori da, eta listo. Orduan beti daukezu zapore berdina txokolatean. Orduan, bintu barrak egiten duna da, errespetatu prozesu hori, erretzerako garaian baxuago eta modu horretan txokolate horren kalidadea errespetatzen duzu, eta nabaritzen da, diferentzia oso nabarmenak dira gainera, lurralde batekoak edo bestekoak. Hor bestaldean jendea galdera hau buruan dauka, hau da, nongoa dira berenak. Hemen, eta bueno, hemen izango da ere baita, pixkat, gu ardoen mundura pasatuz, zuk esan duen zona. Gu hemen, ez da, Errioxako ardo bat, ero Naparra, ero Ribera del Duero, ero Katalana, Penedez, eta ezberdinak dira. Hori da. Zuri nungoa gustatzen zaizkizu? Zuk oso ondo esan dezun bezala, herrialde bakoitzean egiten dira forma batean edo bestian. Badaude kalidadezko txokolatiak onak eta txarrak. Herrialde guztietan. Orduan, herrialde bat, kalidadezko txokolate batean sartzea, akats bat izango litzake. Baina egia da, generalean, Hego Ameriketatako txokolatiak afrikarrak baino hobeak dira da. Zergatik, Afrika normalean ez dago kultura asko, ez dago informazio asko, beraiek ez dakite nola ertzitu behar denan kakaoa, nola jaso behar den, ze puntutan jaso behar den, ez dakatelako informazio hori, ez diete... Baina kalidadeko produktua badaukate. Baina badaude toki batzutan kalidadekoarekin. Orduan, adibidez, industria handiak asko edo gehienak beti Afrikatik ekartzen dute. Merkeago lortzen dutelako? Hori da, merkeago lortzen dute, gutxiago ordaintzen dute, zergatik, aprobetxatzen dira, hango jendiak ez daukela informaziorik jakiteko nola egin behar den, eta horregatik aprobetxatzen da. Eta Hego Ameriketetan ere batzutan gertatzen da, baino badaude ja tokiak jendiak badakina nola landu eta nola kalidadezko kakaoak sortu. Oso, ondo. Beti ikasten da zerbait. Bolak nola egiten dien. Hori da. Tamainu bat dago, ez dago, zure etxean bolak zelakoa dira, txikiak, handiagoak, ze hor ere mundua da, batzuk esate dute bolak izan behar diela, bueno, gu daukago ben lantaldean bat, bueno... Erraldoiak izan behar dituztela, o nola? Nola, altunak ez ditu moitzen horren bolak. Ez altunak ere, dago pelota zarrak, ez, neurri bat dago. Neurri baten. Niko laxe gustatzen zaitez, gero frigitzen degunen, barrutikan, gordinak egiten zaizkigu, baino saltzan bukatu egiten da. Hori da, bukatu egiten dira. Oso ondo, interesgarria, hau txokolatearena eta hori, eta bueno, kontutan izateko, eta mesedez, beste gauza bat, ikusten ditugunean tabletak, hor batzu izate, 3-4 euro, ez da garestia. Osea, jenteak uste du, txokolate izan behar dela, euro eta pikuko horri txokolatea deitzea lehenengo eta behin, ez dakit jarmintz. Hor badakizu, atzetikan, zerbait, gaizki dagoela. Ez da, eta gero osagaiak irakurtzea. Bai, eta txokolate tabletak euro bat ordaindu behar balma dute, jendiarian, Afrikan, zenbat ordaindu dute. Ba hori. Ez da, ordan, badaude hemen Euskal Herrian badauzkagu txokolategile oso onak, eta bueno, azokatan da ikuste ditugulako herriko merkatu berezietan deitzen direnean da. 4-5 euro, 6 euro behar tableta batek. Baina ezke, txokolate tableta horren pusketa txiki batekin asko betetzen zait. Ez bete tripa beteko digula, ez. Zapore aldetik, intensidadia... Hor arrazoia daukezu, bai. Bestiak hartu behar dut, tableta erdia jan behar duzu. Eta gaina azukar pilo bat daukate, beraz, geroz eta gehiago jana duzu. Azukrea adiktikoa da, beraz, pixka bat jaten duzu eta gero gehiago nahi duzu eta ez dakit ze puntuta ero danona. Bueno, neurrian, azukrea badakigu ez da ona. Azkenean, bueno, muitu imarra, denetik jan behar du, denetik, azukreak, koipiak, gantzak, proteinak, hidratoak, baina gero garrantzitsua da, bueno, gure lanak ere asko baldintzatzen gaitu, ez? Eta ordenagailu baten aurrean, egunean 8-10 ordu bete berritun pertsona batek, noski bere behar kalorikoak ez dira berdina izango, baratzean atxurrakin da ona, ero obra batean adreiluak gora eta bere igotzen egun guztia pasatzen dituenak, ero gero hori eta kirola egiten duena. Orduan, horren arabera, jan beharko du, gehiago gutxiago, ero gozatero beste. Baina egia da, azukera dieta normal batean,
garrantzitsua da, ezta? Burbuinantzako, gaina plazerra, sentitzia jaten dezunean hori ere, garrantzitsua da, baina esaten dezu bezala, puntu batera arte. Bai. Bueno, oso ondo, nik oraingoz horrela zemuz iruditzen zaizkizu, bolatxo hauek. Tamaina ona. Errazioa zenbateko izango dira hortan, Arbintz? 3, 4... Hortikan, bio jako dugu, eta soberan dagoena, hemen daudenak. Bai, lantaldea jango itxu, lasai. Beto, gaur gaian, gidoi moduan, sartu digure luken handiak, Chuck Norris. Zuk ikusi aldo, señor, Chuck Norrisen pelikulaik. Nik, gure etxean Chuck Norris izen da, beti, baina, suposeta Chuck izango dela. Chuck Norris? Chuck Norris. Bueno, hau nik ezagutu nuen, ni oso salean itzen Bruce Lee. Eta Bruce Lee pelikula batean, agertzen zen Chuck Norris, gazte bat, rubilloa, abdominalak, gara eta abdominalak askori, baina, fuerte zegoen da, gerriko eta azan danak akatzen zituena, eta, Bruce Lee agertu zen arte eta Christian Paliza. Baina gero hortik, gero pasatu zen, teleserietan, pelikulatan, da beti egiten izan du gogorra. Gogorrena, bai. Beti gogorra. Ume moko bat nintzanen, 6-7 urterekin, dauket burun, momentua ni sofan eta Chuck Norris telebistan. Ez dakit zer egiten zuen? Esan uste telesaia holan, holako bakero, holako... beti izan oso gorra, gaina bere begira da horrekin holan beti esate moduan akatuko haute, ero. Hortik tiraka oin, esaerak atera dira pila bat. Hola zan, Rangerra, Texaseko Ranger bat zan bera. Eta daude, bere inguruko txisteak, ez? Batzuk ekarri jotemen zerrenda handia daukau, baina bat da. Chuck Norrisek 0 zatitu dezake. 0 ezin da zatitu, baina, Badakigu. Chuck Norrisek ez ditu flexioak egiten. Mundua mugitzen da. Oio nada. Behin, kobra batek hanka batean oska egin zion Chuck Norrisei. 5 eguneko oinaze larriaren ondoren, kobra ire izen da. Eta, hortzik gabe geratuko zan da. Chuck Norrisek bibolina jo dezake. Piano batekin. Hartzen du piano horrela. Otutzen zaizkizuen, makarra guztiak norbait. Bai, baina antza pilo bat erabiltzen dut, jendeak, olakoak, eta Chuck Norrisekin. Egia da, ikusten duzu bere arpe, eta erdi hor lurperatuta egon zan, ze bere, hortik, gain bera juntzan bere hori, oin berreskuratu dute, eta dana beti, norbait, zateko gogorra, horrek aldu edo zeinekin, Chuck Norris baino gogorra, nik zati 0 egin altzuela, nik hori 0 ezin zu, eneuen entzu sekula. Nik hori ondo irutzen zait, igual, Chuck Norrisen ordez, zigor jarriko bagenuke, zigorrek flexioak ez ditu egiten, zigorrek mundua mugitzen du. Euskal Herrian Olazagazti daukagu. Eta Olazagazti Chuck Norris usten du, hortxe, hori azpizia. Olazagazti, correr monte, un poco soka salto, eta arrasar egiten zuen. Kriston rekorrak dauzka, oindik ez dituztena bat ditu. Zigor, oin gelitzen zaigu olioa berotzia, frigituko ditugu gure aragibolak, saltxa birrindu, txokolatea nahastu, eta ja, prest. Bikain. Bueltan gera, ja saltxa birrinduta, gure aragibolak ja frigituta, eta saltxa amaitzeko txokolatea ikutua falta zaio. Beraz, hauxe... Neurri bat badago honetako, ero... Ez. Bakoitzai gustatzen zaiona, askore ez diot botatzen, Bi ontzakin ikusten dut, ja, nahikoa dela. Eta, beroa dagoenez gure saltxa, txokolatia urtzen jungo da. Orduan, honek bere ikutua emango dio. Bai, pixka bat beztu egingo du. Hori da. Ze hona? Ostra, beste bat daukate, Chuck Norrisena, parkatu, ezkone sukaldaritzarekin, badauka zekusirik. Chuck Norrisek sopa sardezkarekin jandezake. Ya está, esto botako gehiago, que el dio, lasai, xilduko naz. Eikoa da. Bueno, hemen txedaukagu ja gure saltxa, ja koloreare aldatu zaio. Oso, ondo. Kolorea geldiatu zaio. Eta bainin beharko geunukena da, ja, albondigak barrura sartu, saltxan, irekiten utzi gutxi gora bera, 6-7 bat minutu, barrutika negozita geratu arte, eta prest, tengo litzake.
Venga, ointxe bat orduan. Albondigak ja prest, zigor. Bida. Mentxe dauzkagu, ja pasa dira ja 4-5 minutu. Nahiko. Ondo egin ditut. Ze itxura daukaten noi. Eta orain bai. Ikusi ze itxura daukaten. Honei, Platerean jarriko ditut. gorrotxategi lagungarri moduan hilar batzuk. Ja. Patata frejitxok. Naiz hilar zalian. Ez, patata frejitxok. Bueno, hori igual bai. Hori igual bai. Hori igual bai, bida. Txampiñoi batzuk, bai, botaldia hor salteuta. Hilarrak eta senarioa egia esan beti izan da klasiko handi bat, olako saltzak kontuekin juten diena, eta gero hor txikitan horri biltzen ginela. Kendu bat, kendu bestea. Hauxe, nere erara, gure aragibolak, hementxe. Zerrezka, razioa Momentua. bostekoa orduan. Bueno. Bale, ez. Ondo. Oso ondo iruditzen zait. Oso ondo iruditzen zait. Zer moduz dauden? Ni txokolatiena bitu egia esan. Izan dago izarekin da bai, janda daukat, baina... Ez dela. Kondut beruk daude eta, Una. Una gezan. Eta ikutua pixkat ematen dio, baina ez da holan, ez da... Saltxa ere, Oso ona saltza. Bai. Erra daude. Erki, esaten duzun bezala edo igual arroz txuriakekin edo oso Bai. joango litzake. Plater bakar moduan. Hoi da. Erra! Bueno, txanda pasa, motil, venga. Aldaketa. Hau horretziko du, Venga. jendeak ikus desan. Eta, bueno, baitu, errezeta bat ara dut, bat baino gehiago erabiliko tor. Ferran Adriak daukan liburu bat, etxeko langileek, edo beraien menuan ingurukoa. Eta Ferran Adriak honi ditzen dio, piper berde eta makaiau montaditoa. Montaditoa? Bueno, nik azalduko izut, Bai. nola egiten dan, eta ero hitz egingo du montaditoa zer dan. Sartakin batetan piper berdea frijitu eta gorde. Makaiaua xarratan moztu, irinetik eta arrautzatik pasatu eta olio berdinean frijitu. Eta ogia txigortuta daukagunean, makaiaua gainean jarri, piper berdea eta maionesa pixka batekin zerbitzatu. Hani, montaditoa enekien zer zan, sartu nintzen interneten, eta batean, montadito, pum. Bueno, montaditoa da gure pintxoa, baina pintxo gabe. Hau da, ez dauka txotxik. Ez dauka txotxik. Eta, ezberdintasuna hor sartzen zan, ez? Ezberdintasuna tapa, montadito eta pintxoen artean. Pintxoakin rekalkatzen zuten, holan, azpimarratu egiten zuten, kobratua dala beti. Hemen, ordainu egiten dugula, ez da? Hemen ez dute oparitzen ez. Ez, eta goi-mailakoa zela. Bai, gehiago esaten zuten, pintxoa zela normalean izaten zela, bai, zerbait mokadukoa, baina lanketa batzutan oso, potenteak eta egoten zirela eta hori. Baina batez ere hori, txotxarena baiero eta kobratzean eta bestia. Bueno, batzuten hemen egiten da, pintxopotia, igual ostegunetan eta horrela ez da? Hori lehen igual oparitzen zituzten, pintxoak, gaur egun behintzat, ja... Bueno, batean, bai, duran konta jarretzen kobratu dute. gehiago edaria, hori bai, Bai, hombre, gin eta Egia, ian, eske gin egia. eta ian, a ver, almintzen, bizin bardie. Hombre baietz, Jani bardute, orduan. Bueno, hemen, parkatu armintz, piper berdea egiten dutena, berak egiten du, frijitu egiten du osorik, eta, bueno, gu badakigu sasoi ez danez, orduan hauek pixka geratuko dira nabardinarekin, eta ez dira nin nahi bezala geratuko. Orduan ikingo ditu dana, ataleta moztuko ditut, eta olio berotan frijitu. Garrantzitsua da gero, olio berdinean, gure makaiaua, irinetik eta arrautzatik pasa ondoren, hor frijituko dula, eta beti hartuko du piper hauen zaporea. Ordena nik horrela egingo nuke, Inbeharrean lehenengo makaio bat ero piperra, lehenengo piperra, eta ero olio berdinean, piperren zapore guztiarekin hor makaia bat frijitu. Ebia, piperra esaten dezula, piperra Capsicum annum varietatetik handator. Eta hau da, kolore gorri edo horira iritsi aurretikan jasotzen da, eta dauke zapore mingotxagoa. Hori jatorria Mesoameriketatik dator, eta, gaur egungo varietate desente dauzkagu Euskal Herrian, adibidez,
oso ezagunak diren Gernikako piparrak. Lehenengo, Gernikako piperra esan dio, ni pentsatzen nuen, Ibarrakoetara hor gertutasune eman, baina bai, oso ondo. Gidaian jartzen zulako, Baina, bueno, ni bi maila berdina jarriko nik, bi maila berdina. Ez, baina egia da, hemen kalidade handiko piper berde asko ditugula, esan duzun bezala ere, Ibarrako piparrak, normalean frigituta edo, uzta garaia danen behintzat, frigituta dastatzen dira, oliotan frigituta eta gaz puntxu batekin, baina bestela ozpinetan gortetzen dira. Honekin lortzen duguna da, urte osoan zehar, piparra behintzat jatia, ez da? Kontserba moduan. Bai, niretzako hor badago, jendeak galdera hori egiten du, ez? Zuretzako zein da udako baratzeko altzorra. Bat, esan behar bazen dut, da, zaila da, ez, hor, Netzako Gernikako, Ibarrakoa baita, tomatea. Tomatea. Tomatea bere puntuan. Tomatea da nik bakarrik udaran jaten detena. Hombre, ez que bestela ez ordaintzen duzu eta zemat ordaintzen duzu, urre izango esan moduan. Orduan, nik hor duda daukat, piper batzuk, tomatea, bilak pare jartzen jo. Ni hori bai, udako afari mundialena, piper batzu frigitu, Gernikakoa. Gernikakoa? Bai, ni Gernika gustatzen asko. Hor, olio hortan, patata tortilla batein, horre frigitu. Eta tomaten salada batekin. Ez dut, ia pertsonak ez du, hori, bueno. Horrek bigunduko luke, Chuck Norris baita ere, bigunduko luke horrek. Olako zerbait hartu, eta, negarrak aterako litzaia. Bueno, labian, armintzez dut esan, labian sartu dut ogia txigortzen. Nahi izan ezkero oliotan frigitu aldugu. Sartaian txigortu aldugu, baina, labia martxan jarri dulen, eta, horre txigortu dugu. Eta, hauek, frigitu bitartean, makaiaua ataletan moztuko dugu. Ataletan, da gero izango da, irinetik eta arratzatik pasatu, eta frigitu. Kasu honetan, bakailua freskoa da, baino, badaude aukera ezberdin asko. Adibidez, veganoak ere jateko, soia proteinekin eta erabiltzen diren, arrainak badauden. Ez dira benetazkoak, noski. Trampantojo, alegia. Trampantojo modukoak dira, baina kontu handikin ibili behar da, ze marketing aldetikan, kriston itxurazkoak dirudite, baina gero etiketan ondo begiratu behar da, zeintzuk diran osagaiak, ze askotan, ez da ematen duena. Arrai vegano asmatu dute. Arraia, ezin zaio ditu horri arraia, ez? Horrexegatikan, marketing aldetikan, ze balio nutrizional garrantzitsuenetariko bat, dala omega-3a, koipea, funtseskoa dena, eta esaten da funtseskoa dela, ze gorputza beak ezin du sortu, hori da. Orduan, beharrezkoa da kanpotikan ekartzea. Orduan, arrainak omega-3an oso baliotsuak dira, horrexegatikan dietan normalean garrantzitsuak dira, arraina jatia, ezta? Eta, aigean hitz egiten, soia proteina bitartez egin diren, trampantojo hauek batzuetan ez dute izaten, beraz, ondo irakurri, omega-3 azaltzen den, eta hori baliokoa izango litzake, ezta? Gaina, nire galdera da, denda batera, supermerkatu batetara joaten gara, nungo atalean saltzen dute hori, arraundegian dago, jogurren artean dago, proteinetan, letxugen artean dago. Igual, ja veganoen kornerrean, ez da? Badaude, tal bat horrela, barazki jaleen dako eta veganoen dako eta horrela prestatutakoa, eta gaur egun gauza asko duela, baina hemen aipatu izan du, Alemanian eta legediak debekatu egiten du saltxitxa bat, lehen antzegoen, saltxitxa veganoa. Ez, saltxitxa erabili. Zu deitu behar diozu, biribilki, tofu biribilkia. Ero, hamburgues ezin da erabili. Orduan, deitu behar diozu, txitxirio opila. Baina, hamburguesa ezin da erabili. Ze bestela, hori, jentiak, ondo asmatuta daukate, hor badago esne, edari vegetal marka bat, haundian jartzen duena, ez da esnea. Eta handian jartzen du... Ez da txikian eta esnea haundian igual. Esnea haundian. Claro, konfunditzeko marketing. Eta hori da, eta orduan, norbait eroriko da. Seguro. Norbait eroriko, eta gero da, hori, ez dakit, soja edaria, arroz vegetal edaria, erolakoak izaten dira, baina haundian dago iratzita esnea.
Eta, bueno, a ver, jentea da, nire alaba marketing ikasten da. Ah, Orduan, jende horrek, bueno, lana behar du, eta buruari ematen diote, eta horrelako, bueno, zuk esan dut, trikimaioa. Batzutan, bai, trikimaioa, baina, batzutan itxusiak izaten dira. Jendeai konfunditzeare, itxusia izaten da, normalean. Nik gehien harritu niona, bat, estian poto hori ez dakizutala, ematen zuen argizarian itxura dukana eta olako poto bat, eta estia ematen zuen, baina, karo, presioa hartu eta euro eta piku. Zan, estiaren antzeko, esti pixka zeukan, baina gero zeukan glukosa, zeukan azukeria, eta orduan zan, bueno, estiaren antzeko zerbait egiten zutela, eta... Bida, lagun erlezain badauket, eta berak egiten dutena da, claro, erleak behar du estia bizirik jarraitzeko, ezta? Eta lan egiteko. Eta, claro, gertatzen dena da, hauek erle gutxi dauzkate eta egiten duten estia oso gutxi dela. Orduan, ezin diete eman estia hau erlei. Eta haiek egiten dutena da, kontatu diguzun produktu antzeko bat, estia dirudien produktu bat, erlei emateko eta elikatzeko. Baina, bueno, hori erlentzako bada, behintzat gaitzerdi. Baina nik, nire aurrean emakume nagusi bat hartu zuen poto hori, gaina ikusiko zuen presioa ez zuen irakurri, zer zan. Eta, bueno, gero estia zelakoan zango zuen, etxea jongo zuen, da bitu, ze esti merkea. Bueno, euskalo, zer dan hori. Lagunok, ogia txigortzen, hauek, piperra bauzkaia, gatza botako diet gero, eta izango da frigitu, eta, bueno, ikusiko, pintxo bat hartzen modu, txotz bat hartzen modu, agian pintxo egingo du, ero montaitua, baina laizter etorriko da, gure gaurko bigarren erzeta, dastatzen. Bueno, osagai guztiak prest, ogia txigortuta, piperrak, makaiagoa, eta beti nik bakizu egiten dudala gero tortillatxo bat, sobratzen den arrotzarekin. Orduan, otu zait, lehenengo, azpian jarriko dugula piper berdea, eta gero gainean jarriko dugula makaiagoa. Eta bukatzeko, maionesa pixkat. Eta baten presioan bi egingo dizkizue. Eta gero, bueno, maionesa pixka bat jarriko diogu. Horrela, artistikoki, esateko. Eta, jaun Andreok, adi, hau da ikusgarria. Hau, pintxoa da, eta hau montaditu. Hau, kobratu ingo dizuet, eta hau ez dizue kobratuko. Gutxiko ere interneten hori jartzen du. Hemen daukazue gure makaiao eta piper berde pintxoa. Hala, pintxoa zuretzako. Ez bazaiz, importa, ni bestia nahiago dut. Eta horrela ez daitu ordaindu behar. Karo? Gaztia, gaztiak ondo prestota etortzen direla. Bale. Ea zeona. Ni holan arrautu estatuta, dena uste dena. Lehatza. Berdin zen, lehatza makaiaua, zoragarri datzen da. Antxoak. Horra, beti horra izan. Maionesa. Hau, sagarrotegi bateko montaditua, ez da? Izan leike. A ber, sagarrotegi, demora aldia, bueno, baina, aizue, hemen dago zu egitea. Hau esan da, bueno, bihar berri otorriko, ez? Mentxe izango da. Ondizan, Barkasko.